pues el día siguiente. Eskermila, Koldobike, Eskermila ere bai, Karmel eta Eskermila, Jarauta 69 bandari, ba, urtero beraien doinuekin etortzen direlakoz omenaldi honetara. Eskerrik asko ere bai, onera hurbildu zareten guzti-guztioi urtetik urtera, ez baituzue utzik egiten, eta, bueno, ba, plaza berriz ere bete dugulakoz. Comentatu nahi dugu y queremos saludar también a las personas que han venido para estar también con nosotros hoy. Goldatu, Plataforma Vasca contra los Crímenes del Franquismo y Plataforma 3 de Marzo, Gasteiz. Hemen daude gurekin. Euskalduna naiz, gaztea. Iruñean sortu nintzen orain dela 27 urte. Beraz, biztan da, nik genuen Germán Rodríguez ezagutu. Nik genituen bizi izan du 1978ko San Fermin horiek. Zoritxarrez errepresioa bai. Zoritxarrez horretaz badakigu Euskal Herriko gazteek. Eta zoritxarrez orain altxasukoek badakite zer den hori. Hoy hace 39 años la policía agredía brutalmente a esta ciudad y por ende a toda Navarra. Al extenderse la solidaridad también se extendió la represión. Basakeria horrek festa txikitu egin zuen. Eta baita gure hiriburua ere. 9 personas heridas de bala, 170 contusionadas de diversa consideración y sobre todo 2 asesinatos. Germán Rodríguez, hemen hil zuten. Joseba Barandiaran, Donostian hil zuten. Hogeita meretzi urte igaro dira, eta oraindik Espainiako estatuak ez du onartu gertakari haietan parte hartu zuenik, edo izan zuen ardura. Oraindik ere, egia eta ofizialki aitortu. Oraindik ere, epaitegiek ez dituzte arduradunak zigortu eta ez da egindako mina aitortu, ez gelditu. 29 urte igaro dira, 29 urte. Oraindik ez da egirik, ez justiziarik, ez da ordainik ere. Ni verdad, ni justizia, ni reparación. Hemos tenido que ver cómo los responsables de aquella gravísima violación de derechos humanos eran consolidados en sus puestos, ascendidos, premiados e incluso condecorados por los gobiernos de aquella fraudulenta transición. Pertsonari esanguratsuenak ere ez dituzte ikertu, ez epaitu. Zaila egiten zaitu irudikatzea, injustizia, humilazio eta bazterketa handiagorik. 29 urte igaro dira, baina ez dugu antziko. Bide horretan, zue guztiak zaituztegu bidelagun. Denen ardura da, gertakari hauek ahanzturan ez erortzea. Gaurkoa, bide horretan emandako beste urrats bada. Eta horrela urratsez, murizkaz, hankaltxatuz eta jauziz, halaxe gogoratu nahi dugu gaur eta hemen, Germán, zuretzat omenaldirik beroena, zuretzat iruindarron aurreskua. Denek ez dugu dantzatuko, pixko bat zaila izan elitzatekelako, orduan ardura hori Irune Tubia dantzariari emanen diogu, Aitzon Lasa txistulariari eta Javier Tubia atabalariari. Thank you.